Kaixo, ni Aitzolgoiko etxean naiz, eta orain adimen artifizialaren inguruko aurkezpen bat egingo dut digitalizaziorako. Aurkezpen honetan, metafora bat egin hasita edo, pentsatu adimen artifiziala tren edo robot adimendun baten modukoa dela, eta bertan datuekin elikatzen da, eta gure lana errazteko diseinatua dagoela esango genuke. Ikusiko dugu nola funtzionatzen duen, nun erabiltzen dan, eta zergatik dan hain garrantzitsua gaur egun eta etorkizunean. Vale. Orduan, hasteko adimen artifiziala zer den definitzen hasiko naiz, metafora hau eta gero. Adimen artifiziala sinpleki azalduta, gizakien adimena imitatzen duten sistemen multza dela esan genezake. Eta bi ideia nagusitan banatuko nuke. Alde batetik adimen artifizial haule egongo litzateke, zeregin zehatz baterako sortua dena, adibidez Netflixeko gomendioak izan daitezkenak, eta bestalde adimen artifizial sendoa edukiko genuke, gizakiaren antzeko adimen orokorra izango lukeena. Vale. Adimen artifizial motak zer diren azaltzen hasita edo, bi alderretan banatuko nituzke. Alde batetik hori, adimen artifizial simbolikoa, arau eta logika zehatzetan oinarrituta dagoena, eta bestalde adimen artifizial subsimbolikoa, datutatik ikasten duena, eta adibidez sare neuronalak edukiko genituzke. Bi mota hauek hobeto ulertzeko hainbat pare bat metafora jarri ditut. Alde batetik edukiko genuke adimen artifizial simbolikoa errez eta liburu bat izango litzateke ulertzearen edo, eta subsimbolikoa sukaldari batek esperientziarekin ikasten duenean. Vale. Ikaskuntza motei dagokionez, lau ikaskuntza motatan banatuko nuke adimen artifiziala. Alde batetik ikaskuntza gainbegiratua, erantzunak emanda ikasten duena, irakasle batekin, edo erakusten nolabait erantzunak emanda, irakasten dion irakasle horrekin edo. Bestalde ikaskuntza gainbegiratu gabea, datutan patroiak aurkitzen dituenak bakarrik. Gero, errefortzu ikaskuntza sariak eta zigorrak erabiliz ikasten duna, joko batean bezala edo, eta azkenik deep learning eukiko genuke. Sare neuronal sakonak erabiltzen ditu, adibidez irudiak edo ahotsa ulertzeko. Adimen artifiziala eta datuen arteko harremana ulertzeko, hiru puntotan banatu, alde batetik big data edukiko genuke, datu kopuru handiak direnak, bestalde datu mehatzaritza edukiko genuke, datu horretatik informazioa ateratzea dena, eta azkenik pribatutasuna. Datu pertsonala babestea ezinbestekoa da zentzu honetan, eta enpresentza datu honak gehi adimen artifiziala edukita, errentagarritasun handiagoa edukiko genuke. Eta hau zergatik diot, edo zergatik egin dut diapositiba hau, adimen artifiziala azkenan ez delako ezer daturik gabe. Aurreko metafora erabiliz, datuak izango lirateke trenaren erregai hori edo. Adimen artifizialaren aplikazioetan sartuta, edukiko genuke, adimen artifiziala robot adimendunen armada baten moduan kokatu genezake, sektore bakoitzan lanean aritzen dena ez, industrian mantenimendu prediktiboa eta kalitate kontrolan aritzen delarik, osasunean diagnostiko lagundua eta tratamendu pertsonalizatuak, marketinga publizitate pertsonalizatua, nekazaritzan uzten aurre ikuspen aurrera eramaten duelarik, eta energia eta eraikuntzan efizientzia eta katzen aurre ikuspen egiten duelarik beste gauza askoren artean. Eta teknologia osagarri dagokionez, adimen artifiziala ez dago bakarrik ez, beste teknologia batzuekin ere batera lan egin behar, eta kasu honetan, Internet of Things
sentsoreek datua sortzen dituzte eta hor adimen artifizialaren papera ere garrantzitsua da, ez? Cloud edo deian datuak gordetzeko eta prozesatzeko adimen artifizialak geroz eta pisu gehiago hartzen du. Blockchainen segurtasun eta gardentasunerako adimen artifiziala ere aplikatzen ari dira, eta RARV-en esperientzia adimenduak sortzeko. Guztia batera esan genezake, hemen jarri dudan bezala, sistema adimendun indartsuak sortzen dituztela. Adimen artifizialaren programazio lenguaiei dagokionez, hau garatzeko hainbat lenguai erabiltzen dira. Horietako batzuk hemen jarri ditudana dira. Alde batetik Python, erabiliena dena, erresa eta indartsua dana, gero R, datu analisietarako, eta Java eta C++, sistema handietan eta errendimendu altuko aplikazioetan. Adimen artifizialaren garrantzia gaur egun eta etorkizunean ulertzeko, kontuan hartu behar dugu gaur egun adimen artifiziala efizientzia edo eraginkortasuna handitzeko eta kostuak murrizteko erabat funtsezkoa dela, ez? Etorkizunean gainera, hori lan egiteko modua, osasuna hezkuntza eta orokorran industria erabat eraldatuko ditu eta dagoeneko eraldatzen ari da, ez? Eta pisu handi hartzen ari da zentzu hortan. Hala ere kontuan hartu behar dugu garrantzitsua dela adimen artifiziala arduraz erabiltzea, etiko, gardena eta bidezkoa izan dadin, ze askotan erabilera okerragoak ere erabili izan dira eta hor ere bere arriskuak aurkitu daitezke. Eta hau izan da guztia, espero dut gustatu izan eta laburbilduz adimen artifiziala datuekin elikatzen den motor adimenduna da, gure gizarte aurrera eramateko gaur egun pisu handia hartzen ari dena, aukera handiak eskaintzen dituena, baina arduraz erabiltzea ere gure esku dagolarik, ez? Orduan hau izan da guztia eta besterik gabe hoixe.